bueno, guaingo gure urrengo gonbidatuk diseinu grafikoko bi ikasle die, lehenengo mailakok, así que txalo bero bat, mesez. Mila esker. Hola. Kaixo. Bueno, zer guztan behite? Ondo. Ja deziaten oporrak hartzeko, azti horrenko azti jairak hauela. Berez neukan idei lagunatek aten ez Donostin kasten be bai euran pizure juti tal, egune pasa, izela jun. Baina ez dut uste zelan askoakat. Baina, bueno. A ber. Ja, nire bai hori pentsatzen pixkat urrengo asteko porretan. Bai. gude lan ez dut daugeu. Bueno, leheno entzarru natazitzein deu, eta zuek hemen publiko bezala etorri zate. Bai. Eta hemen kamara horren bukatze zuen. Espereu, ez dute oso inkomodo? Ez. Baina, bueno, claro, esan donez, diseinu grafiko, lehenengo maila. Bai. Ez dauzte denbo asko hemen, baina sentsazioak gilakidek, irakaslek. Gelakidik. Ondo. Gelakidekin ongi. Bai, Bai, nola, klase txikia garen. Amaike pertsona, ja pertsonat ez da gertzen direktamente. Guri gertu zitzaion? Eta hoxe da... Baina hori, ni bentsatu oso erosonago gure klasekidekin, ez dago rollo txarrik orduan. Urren gorten zazpi izango zate. Abixate deu, urte bat lehenago dena bizitzera egalako. Ba, espero ez ez, Gude ez. Hoxe eta pasaga igual, batxiller nire ongazela, jente gehiago azta baten amaike pertsona. Eta pasan eskertzen da, azta nire akazli urrekuara, etorretxen gaztu laguntza tal, pixka batxiller nire zabazen dugu. Ja, pixka da. Batxiller? Giza zientziak. Olmoi. Ez zientifiko ez, como manis, ekanzik como manis. Ez que ni natorri parraldetikan, berazan, nekin dut baso generala ditzen dena. Eta espezialitateak erabaki behar direnan, aukeratu nituen ekonomia eta sozialak eta ingelesa. Nivelez. Bai. Hemen ta nikin behar nituen Erasmusekoki. Bai, ama. Bai, bueno. Gustatu zaizen proiektu bat indezue, O hasiko zeate proiektu batekin. Ez da, xisto guen, ez? Oza, bain jo, baina proiektu handiriko lagik ez guen. Igual. Bueno, ez? Igual, oso igual doaz izanaz. Collage. Galekin un collage? ja, bai, lehenengo bi egunetan ez geneko lako zegin, baka mesedez. Bai. A ver. Ez da guen lako proiektu handirik. Ez dugu zanderik egin. Eta gogokintza dute proiektu handi bat iteko. A ber, ondo da hau, azkenin ikaste zutoi, baina gero bai presio puntu bat da. Eta gainera jende asko jarri bastate adunen, ados. Orduan, no? A ber, Ai, eski igualako biatzen egia ez, baina, oza, igual gou pai, baina, euska perezibe bai. Oza, alperguri, baina, bueno, bai ez, bizkat etorkizunen goroten zeu, reatu bizkat, zaizenek ez da latxe bizkat mundu profesionalea gexaua preparateko ero. Bai. Bai hori da, azkenan gogoak ditugu, baina aldi berean jartzera pentsatzen egin barkogun esfortzuan eta pasa barkogun denboran eta pereza. Lasai gero, pasatzen. Bueno, ez dakik gugean pertsona honenak zein gomendatzeko. Seguro ez. Baina, gomendatzen dizuegu, bale? Denborak oro ondo eramatea eta ez usteko dena azkeneko minuturako. Hoxe zazte, oza, zartu baina harina, eta lagun bat, barnei zein uran egazten bigarren urtein usuelaka, eta ez aztan eruteko, oza, gestionateko denpori, baina zero. Guk ez dugu iten ez da lasai. Ikusiko. Guri esate gu esate dugu, baina, bueno, gero lehenengo gea. Ez egiten. Ja, bueno. Euskaraz oso ondo itxezue. Euskalkiak nondi datoz, non ikasizue etxen, eskolan. Ni ondarrutarrana, pentsatik hartzen dela ez. Euskat ondarrutarra gure euskalki berezioak hau. Eta goxe beti, txikitxaztik, eskolan, lagunakin. Etorren izan nien lehengoko egunetan ez azten WhatsAppetik euskaraz berratxe zue, como flipaten. Ba, klaro, oza, ez da, nitzako ja normala zana euskaraz berratxe, jentia jarritxetxen gauko. Ba, bai, ni beti. Ni Endaiakoa naiz, Lapurdikoa, eta, bueno, euskara azkenean doka pixka nasketa bat hori,
Bai, inguruan entzut hori Lapurdiko jendea, Base Nafarrokoa, Siberokoa, baina gero etxean egia da daukada familia asko Bizkaian, Gipuzkoan, ordan azkenean daukate euskalki bat ez dena ez guztiz bata ez guztiz bestea. Eta aipatuenarekin ados nago, ni etortzen zelekoetan nun klasean hitz bat euskaraz ez dena egiten bazenuen, ja como irakasleak ez dizun, en plan, euskaraz. Claro. Eta nire egia da, harritu zehala hemen, zepsigatik paralean kontatzen dute, ez duzane fantasia, baina fantasia hau, hegoaldean euskaran, euskaraz duela jendeak, eta dagoela egoera asko zobea, baina gero etortzen zara eta dakienak ez du hitz egiten. Eta gero nire hor txokatu zidala. Leno, Anderrek esan diguna, adibidez, jendie, nun baita jute balima da ez dakit ziur euskeraz ezingo hien, eta horren azkenen gaztelera jotzi. Bai, atzanin, como euskaldunak ez dakago txuri igual beste pertsonik ez dakixein euskeraz, igual dakau joeri ja hizkuntza aldatzeko pixkat, izan biharrein ba igual erakutzi berbak, ero hori dana. Gertatzen zaigu horrekin. Bueno, esan digu egiteko galdera azkarrak, baina gainera esan digu ping-pong modu batean. Jura. Bai. Orduan. Hau da improvisazioa, porque... 100% ez dakizu ze galdeu, ez dakizu ez erantzun recíproco. Osea, esan nahi, Azkar, vale. toma daka, ping-pong ez dugu esango, porque ping-pong, vale, bakiu denak, izenak, bakoitza, Amets. Mikel. Vale. barne esainiko ikaslek, orduan. Diseño gráfico. Ez dakit. Bueno, a ver, podcasteko galdera tipiko, Sagardo Kali, Kalimotxuna nire esan. Nik ez dut alkoholik kontsumitzen. Izaro. Gure gelakidea bezala, gure laguna ez dela. Hobeto. Ez guztukana. Txero Morazki. Zer da hoi? Zirriborro bat elatxi, como... Eta aparte, berbi talde bat bebara, aiziali talde bat, eta bertana, orduan, balero bat representatzen dugu superra doz nazena, orduan, ondo, Txero Morazki. Nire guztat zait kurkuiu hitza. Abegatu. Sentitzen, urkullu lertuet. Gero prozesu horretan, ez dut uste, baina bueno. Ez kurkuiu, en plan, karakola. Bai. Eta besti guztukana, guain nahitzatenak entzuten. Ez que nik euskaraz ez zuten zuten. Baina adibidez Mikelketan ikon gara, ino Euskaberretan abertze kanta, eta hemendikat, Hemendikat eskutitza. Total. Eskutitza, oso polita. Eta Gero jarriko zen. hori, ondarrun dakau kuadrilla gune, eta zan, gaxezin zan, ez da izan zan gaxe, eta hemendikat junginan. Como flotu zauzen, como tal, karrita, horregaz, altabozaz eta pizten ondo. Eta... Badakigu, urren urtean. Eta akorrena totalmente txikitxaz, oporretan juten janin nudan kotxin, bastak ordu etxen duen, Ai, gule batak. Eta hemendikat ikintzen ben, como diskuk. Osa, hor momentu nezoa, diskuk. Beste nivel bat da. Bai. Eta motibatxetzu, tal, bajo izatzen ez da izan. Azke, ondo. Guain hor, irakasle guztukuna. Joder, nire guztukena intzan ezan, Bai, baina ez dago. hori, ilustrator. Bai, teknologia digitala. Bueno, eso. Eta baji hartura. Ze, embarazo eta guan. Orduan bajo nire. Gure gertau zitzaigun laidakin. Ze, ume haukizun, baina bueno, bueltau da. Ni esker laida. Eta ikasle gehienak honetan zuena, gustora zaudetenak, opina gehiago indezuna. Ze? Ikaslea? Ikasle. Bai. Gehiena ematezeana. Ni gehiene baten naiz. Ni ongen zuzia klase osoarekin, baina egia da, nola askotan autobus geltokira banoan beste bi ikaslerekin, gehienen eramaten naiz, Ane eta Andrearekin. Gaur ez daudela hemen. Bueno, musika. Eta nik seguramente igual amai ez dagoen eban. Baina, noke, azanin klasu amaike pertsona gazten ez da noke duten galtzarreaz. Baina igual amaia, txizan fuerte izan zen egoko gunin, jarten gaztan duen neska bat, zelan lehiz izan amaia, non bizizan, ondu kontradan! Zan ere entradi, ondu kontrai bera bizitaren klaro batea, tal, etxetik, tal, orduan, bai amaia ez dagoen eban igual. Bueno, ba, mi eskerren zerran honetan parte hartzagatik. Zeuei. Eta, hoxe ba. Mila esker.